Komunitateen arteko harremanekin jarraituko dugu, gaurko azken blokea izango da hau, lehenengo galderri izango dugu Ekuadorretxean izandako esperientzia kontatzen, eta gero lehen Ainarak ondo aipatu duen dokumentalari emango diogu sarrera. Gander Unzalu, deustuarra da, zuzenbide eta antropologian lizentziatua, eta berbaizu Euskara elkarteko parte hartzaile edo kide, 80. hamarkadatik. Topagunearen zuzendaritzan ibilitakoa da, eta topagunaren bueltan hainbat proiektu, funtzio eta abarretan aritutakoa. Euskara saioak Deustuko Ekuadorretxean, aniztasunetik esperientzia bat izenburupean gaurko bere berbaldia, beraz Galder, zure hitza. Eskerrik asko. Mila esker gonbidatzea garran. Oin dela 5 urte edo utzi niola topaguneko langile izetari, eta ordutik ez naiz ez dut parte hartu olako saio batean, orduan eskerrik asko topaguneari, gonbidapenagatik. Eta, harira joz, orain arte, pixkate, nire saio izango da ariketa praktiko baten erakusketa adierazpen bat, beste sakontasun gehiegitan nahi sartu aurkezpenean, bukaeran iritzia bota dut, baina gehiago da zer egiten dugun erakutsi, praktika. Ez da egin nahiko genukena, baizik eta egin alduguna, baina egiten duguna hau da. Orduan, erakusgarri bat edo adibide bat, ez? Gero bukaeran, bota ditut printza batzuek, nire ikuspegitik zein dan, esan didan gauza askoren bideti dijoaz, baina, nire hitzekitako ditut, ez? Orduan, nondik dator hau proiektua? Proiektua dator, Ekuadorretxean neurek bazituzten euskara klase batzuek, klasea utxak irakasle batekin, ordaindupeko irakasle batekin, eta irakasleak utzi zuen. Ezin zuen, eta hurbil zitzaigun elkarteko kide bat, hurbileko bat, esan ez, jende bilari dira, zuetako inor prest. Eta, hitzen genuen, da esan, nik joango naiz. Beti, nibili nintzen, hasieran, eta orduan, eta gero, antropologa ikasi dugunok, beti dauzkagu zaueterako tendentzia, edo gustatzen zaigu. Orduan, eta beharra hor dago. Orduan, ni joan nintzen, eta orduan hasi ginen, elkarlanean. Ekuadorretxea da erakunde berezi bat, bada, esan lehikena, kasa regional baten estiloko gauza bat, migratzaileen ingurutik sortua, baina euren lanildoa gehien bat feminismoa. Hortara bidatzen dute euren denbora. Bikote badan, neskamutil bat egiten dute lanan, eta feminismoa, mugimendu sozialak, eta hau da ez da, esan dezagun, euren aldetik daukaten jarrera edo ikuspegia ez da ohikoa ere. Orduan, sinergia hau sortu da, euren aldetik dagoen ikuspuntua ez delako eren, igual, arruntena. Edo behintzat ez da Euskal Herrian ezagutu duguna, normalean, ez? Dinot, antolatutako migratzaileen erakundeen aldetik. Berriak eta zarrak. Bintzat nik ezagutu duan egoera. Orduan, hau da jende bat nahiko txertatua Bilboko mugimendu sozial asko ezagutzen dute, kalean daude, orduan nahiko naturala da eurek ere euskararen beharra ikustea. Euskararen presentzia igertzea eta eurek emakumeen alduntze estrategia bezala euskarazko klaseak antolatzea. Horti dator, euren behar hori. Orduan, adibidez, antolatu gendun noin dela gutxi gure elkartean Idurreta Lorea etorri ziren, Idurrez Isabel da Lorea Agirre, euskara eta feminismoa saioarekin, eta Ekuadorretxeko euretako bat etorri izan argazkiak ateratzera. Hau da, normalean, esango nuke inoiz ez direla etorri gure ekitaldi batera, Ekuadorretxea bezala segimendua egitera, baina gai honetan etorri ziren. Orduan guk ateratako publikatutako argazkiak eurenak dira.
Orduan, bueno, konfluentziak sortzen dira ere, ez bakarrik euskararen bidez, Inarak esan duen bezala, beste eremu edo interes gune batzuen konfluentzien bidez sortzen da ere euskararen beharra. Hain zuzen, nire ustez, gaur egun gero eta nabarmenagoa da hori. Euskararen beharra sortzen da eremu ez oso euskaldunetan gai zehatzen bidez. Izan alda lana, izan alda feminismoa, izan alda eskola, izan alda. Eta hor da salerazten da euskal mundua, eskutuan dagoena, ez, jende hauentzako. Ordan, hori adibide praktiko bat, berbaizun baloatu zen, ni auzoko nibili nintzanez, auzoko egitea, baina, azkenan, auzoko eskatzen ditu baliabide batzuek, eskatzen du dedikazio bat, eskatzen ditu, tresna batzuek, guk elkarte txikia garenez ez dauzkagunak, edo ez gara horretara jarri, edo ez dugu lehentasun bezala jarri. Ez dugulako garrantzitsuta jotzen, baizik eta, gure erraitateak horraino heltzeko biderik ez duelako ematen ez. Euki dugu gako hori gure lanean, eta orain dela, zango nuke, 7-8 urte egin genuen deustun zegoen aldizkari peruar batekin elkarlana sortu zen, haiek ere eurek edorri ziren gure gana. Kalean egoteak ere hori albidetzen du, ez? Ezagutzen zaituzte, edo entzuten dute, oie, sois los de la revista, oie, sois los de la euskera, tal, ordan, etorri zitzaigun ere gizon bat, peruar bat, gero, pelikula polita izan zen, bi aldiz gero egun artean azerratu ziren, beste bat sortu zen, besteak etorri ziren ere hitzarmen bila, azkenan biak ondatu ziren. Kontua, egin genuela hitzarmen bat hauekin urteak dirala, eta hitzarmenaren emaitza izan zen, idatzi genuen hor, pixka pomposo euren estilorare bai, eta baina emaitza praktikoa izan zen, sentsibilizazio fitxa batzuek, argitaratzen dituen euren aldizkarian. Eurek argitaratzen zuten, guge, egin genitun guztira, egin genizkien 6-8 dolako zozer argitaratu 3 dola uste dut. Ondatu zelako aldizkaria. Egiten genion, pizkat zer da euskara azaldu, euskararen inguruko gauzak azaldu, eta gero ezagutza apur bat euskarara. Sentsibilizazioa, ez. Zer egiten du praktikan kuadratxean gaur egun? Hasieran ziren 2 egun, 2 orduz. Baina hori gehiagizkoa zen niretzako pertsonalki, orduan, astero egun bat, 2 ordu. Eta orduan, nahiko hobeto litzake, astean 2 edo 3 edo 5, ez egite. Honena litzake euskaltegira jotea, baina ezin dute eurek ere, askok. Orduan, astean behin, 2 orduz, eta 4-8 lagunen arteko horkila, ez? Hau da gaur egun dagoen normalean etortzen direnak hau dira, Amerikarrak 4, iztunak 2, beste 2 galdu, erdi galduta kitxua batzutan ez dakizu nor arte dakiten, ez dute oso ondo, ez da oso argia ezagutzaren kontua, bai, ez da? Eta gero, azken garaitan gehien etorri dira, estatutik Bilbora etortzen diran jendeak, etorri berri, eta entzuten dute sare sozialetan ikusi, edo ez lagunen bat, edo feminismo inguruko taldetan dituztenak, eta bakizu ekuarretxean baduzula, eta orduan lehenko guna etorri zen Murtziako neska hori, 2 aste daramat, badago nahiko mugimendua handia. Izan leike txarra, ez dago egun kortaztaletik ere, ona da, nire ustez, badu ere, ematen dio pixkat, kolore pixkat kontuari, ez da gauza estatiko bat. Hau litzateke egiten duguna, hau da, iasko 2015ko negua, hau da 2016ko kurtsoko jendea. Hor badago, arabiar bat, senegaldar bat, boliviar, hor gehienak gaur egun ez daude. Bekoa da 2016ko udazkena. Daude euren lokalean egiten ditugu gauzak, Ekuadorretxeko egoitzan. Zer egiten dugu? Normalean apur bat beroketa da solasaldia, espreski bilatua, jendeak ere askorentzako. Batzuentzako, beziki emakume amerikarroientzako,
bizpairuntzako, gaur egun datozenetako bizpairuntzako, nire ustez da euren konfiantza momentu bat, edo momentuetako bat, astean zehar. Orduan hori ere baloratu behar da. Eurek posik datoz. Ze hitz egin dezakete, lasai, nire umea, oporrak, ez dakiz zer da, pixkat eurek esan da, lasai daudela, edo erderaz egiten du, gaztelanez, baina azkenan eurek ere hor lotura bat ari dira sortzen, ez? Eta gero, normal, kantuak erabiltzen ditut asko, antzerkiren bat, gero azalpena, baina auteria, bideo, lenguan jo alduna jarri nizkien. Ikusteko. Bere ala agertzen dira euren jatorrezko herrietak. Ekuadorreko, ez dakize, Kaianbeko, ez dakize figura, zer da hori, erdi larrua, zehan da hauntzan larrua, eta oso antzeko gauza, berdinak ez, baina antzekoak. Eta hor sortzen dira, bilatua ere da hori, ez, baina. Eta gero, interneteko baliabideak azaldu, igual gauza bat espreski izkatzen badute puin bat, itzuli, umearekin ari dana irakurtzen bat, edo nahi dut sukaldeko gauza jakin. Hori da nire alegin, hori hendik ez gara, fin ibiltzen, baina, kontua da, interesa daukaten gauzetan euskera ikastea, ez, ikastea euskera orokorrean, baizik eta eurei balioko zaizkien gauzetan, ez. Hau da beste saio bat, beste hauek ere diferenteak dira, hau da 2015ko negua. Gero, hau bai ari garela egiten, hau da auzokoaren filosofia da, ez, baina nola ezin dugun auzoko egin, edo auzoko egiteko beste gauza batzu behar diren, egiten dugu apur bat laburtua. Hau da, azaldu zure aimaraz hitz bat. Eta ateratzen da arbelera, eta hau da hitza. Eta zer da hori? Du zure herriko itura bat. Eta orduan, zehatzen gara hori txandaka egiten. Danok euki dezaten euren plaza, ez? Eta danon espazioa izan dadin, ez bakarrik norabide bakarrekoa. Gaztelera erabiltzen da, hau da, auzokoren oinarria ez erabiltzea da, hemen, kontestuak nire ustez ez du ematen. Ni batzutan egite dute euskera hutsez, baina ez da praktikoa, hain denbora gutxian eta hain denbora, orduan, beste estrategia txoa hau erabiltzen dut, ez. Eta gero, beste bide bat izaten da, apur baina, azken bi ikasturtetan oraindik ez ditut atera lokaletik, baina egiten duguna da, gure berbaizuen lokalera, Mullerrenea da, gure espazio autokudeatu bat, danetik egiteko kontzertuak, antzerkia, imprenta zahar txiki bat. Oso gauza jaitxoak, oso gauza txikia, baina balio diguna. Orduan, batzutan, klase Ekuadorretxeko lokaletik atera eta joaten gara beste edo espaziora. Hau da, euskararen espazioetara. Simbolikoki, eurek ere zapaldu esaten euskeraz bizi diran lekuak eta zapaldu ditzaten eta arnastu esaten beste giro hori ez. Eta, han beti dago jendea, orduan egiten da euskaraz, eta eurek hor sartu. Zen, claro, bestela inoiz ez lidateke sartuko. Orduan, hori apropos egiten dugu, ez. Hori asteazkenetako dinamika. Hau da, adibidez, gure bulegoa, berbaizuen bulegoa, orduan, hor egiten ditu berbaizuko hainbat bilera, hemengo batzuk egona zarete, eta hau da Muller. Hau ere, batzutan horra, bestean bestera, guztietara. Eta gero, asteazkenetako zaitaz aparte, zer egiten da? Berbaizuren dinamika osoa eskaini. Zer egiten du berbaizu? Bere gauza propioak, izan alda Sagarrotegi txotx bat antolatu Mullerren, edo antzerki bat, edo kontzertu bat, izan alda jai batzordeak, deustuko jai batzordeak egiten ditun hainbat ekimenetara konbidapena luzatu ere, jende guztiari, egite ditugu ere, itzordu zehatzak, Bilbo jaiak nor nahi du atera. Eta, ni gelitzen naiz zeurekin, da lagunen bat izaten diot, etor nirekin, eurek ere euskera entzuteko. Batzutan narrakastatxua dira, beste batzutan ez da inora gertzen.
osea, baina gonbidapena. Eta gero, egin izan dugu parrillada latina bat, Gorlizen, Gorlizen ez dakit inoiz egon zareten udan, baina arek ematen du Guayaquil. Osea, baina benetan ikustekoa da, zenbat milaka Latinoamerikar daudenan parrillak egiten. Eta joaten dira, nian enteratu nintzen, goizeko 7:00 leku hartzera joan zen bat. Bestela ez omen dago parrillarik. Benetan ikusgarria da, zenolako kolore pila dagoenan udako egunetan. Gero mendirtera bat egin genuen Orozkora, jaitxo bat Mullerren. Orduan, asmoa da, kalera dugun hori, kalera ateratzen, ez. Eta gero, azkenean, hori, klasea hitza debekatua diot nire buruari, ateratzen zait. Saioetara, 4, 5, 6, 7, 8 asko jota etortzen dira, eta WhatsAppean 20 bat badaude, eta hor, kantua, korrikaren informazioa, kanpainak, itzorduak, eta, nire ustez erabilgarria. Gaur egun errez daukagu, gauza askotarako. Lehen ezinezkoa zen horako gauzarik egitea, gaur egun. Hau da, adibidez, deustuko jaitan. Deustuko jaitan, berbaizuen maila, eta hemen etorri ziren 8-10 lagun, gurekin, guk euskeraz, gero eurekin erde, gaztelaniaz, baina, hor gertatu leike inor kejatzea, esatea, erdaldun duzuen maila. Orduan zer nahi du, gu ez gara erdaldun du. Nahi du naztu edo ez, nahi ditugu hurbildu edo ez, orduan, hor, inork planteatu dezake eta gertatu alda. Ni behintzat eta berbaizuen hori, argi daukagu, momentu zehatz baten agertzagatik 8, proiektu zehatz batean dabiltzanak ez dala inolako pekatua edo gure buruari traizio egitea ez ezer. Baina, ez da hori gertatu daiteke. Eta, pentsatzen dut inon, gertatuko direla lakoak. Zer egiten du, dinamika honek gero zertara garamatza? Garamatza konfiantzara, ez? Orduan konfiantzatik sortzen dira bestelako gauzak, antolatu gabeak. Konbidatzen zaituzte urte betetxe festa batera, bere familiko bat dator ez dakit nondik eta orkestu nahi dizute, bestea gaixo dago eta bere etxera zoaz bizitan, zer badakizu ez dela zerratuko dela. Honek beste gauza askotara eramaten du bat, nahi eta nahi ez. Gero, da finitateak, eta baina hori hor dago, edo adibidez, ostiral baten, deustun euskaraz funtzionatzen duen poteo batean, agertzen dira 3 Amerikar. Eta hor daude, eta ondo. Hori gaur egun nahiko normala da gure artean. Bereziki 2 edo 3 animatzen dira. Abizatu behar zai, gaur gero dago gonbidapenaren kontzeptua diferentea da, beste kultura batutatik datoz, eta inoiz azerratu aldira ere, gero espadiezu jaramon asko egiten. Gauza polita gertatzen dira, ez? Baina hori da azkenean, gertatzen, nasketaren kontua, ez? Baina euskaraz funtzionatzen du taldeak, baina alboan, batzutan sortzen da beste gozazioa, baina hori berdin gertatzen da gure kuadrilla. Bilbon normala da, ze beti dago baten laguna ez den euskaldun, orduan kontua honetan provokatua dela. Eta gero, sortzen dira ere arazoak batzutan gertatzen dira. Dirua, osasuna, kaleko arazoak, horiek danak pertsona batzuk jakinarazten dizkizute. Ainerak esan duenaren hildotik, genero eta klase arazoa hor dago, eta nabarmena da ez. Bero sartu gana, arazoa da, faktoreak hor daude jokoan. Hau da, parrillada latino hori Gorlizekoa, eta hau Orozkora egin genuen irteera bat. Orduan, apur bat ja teorikorantz jotzen, zer nahi dugu, ez? Nahi dugu euskeraz ikasi dezatela. Baina, 2 ordu astean, gaina ez da klase bat, eta ez du izan nahi klase bat, horretako da euskaltegiak. Orduan, zaila da euskeraz ikastea pertsona batzuk astean 2 ordutan zozer egin da. Nahi dugu euskara maitatu dezaten, da hau, nire ustez, zozer egin dezakegu horrez.
2 ordukin, astean. Nahi dugu, eure gero, hemendik kanpo euskararantz jotzea. Sartu daitezela ikasten, aldutenek dirutan edo denboran, euskaltegitan, hizkuntza eskola ofizialean, etorri daitezela gure lekuetara, euskaraz funtzionatzen lekuetara, erabili ditzatela gure komunikabideak, gure espazioetara etortzea, hori nahi dugu, eta agian, sos ere egin dezakegu 2 ordukin astean, edo ordu batekin astean. Nahi dugu ere, Euskal Herria ezagutzea, badela herri bat, Euskal Herri izenekoa, ez dakitelako. Eske inorrek ez die esan. Inorrek ez die aipatu, orduan, bueno, gutxienez, badakite. Nahi dugu ere, Euskaldunok ezagutzea. Normalean, guk esaten dugu, ez gaituzte ezagutzen, ja, baina eske eurek ere, nahi gaituzte ezagutu, baina eske ezin dute. Hombre, nik ez dut esango herri Getaria batean, bai, Bilbonez. Euskaldunok ez gaude, nahi hitz egiten deustutik. Hau ez da leku guztietarako eduki bat, ez? Baina deustun behintzat ezin dute, nahiz eta nahi izan. Gero nahi dugu Euskaldun bihurtzea denborarekin, gura sartzea, ez? Hori da, identitatean sartzen gara, konplexoa da, dinamikoa da, baina, claro, horre zaila da, baina agian jarretzen ditugu norabidean, ez? Apuntatzen jarri ditzakegu, nire ustez. Eta aldi berean nahi dugu, hau nire iritzi pertsona da, eta egongo dira ere iritzi ezberdina, baina nahi dugu eurek jatorrizko ama hizkuntzei eustea eta transmititzea, eta hizkuntza komunitate horiek ere bizirik jarraitzea. Horrek euskarari mesede baino ez diolako egiten. Bueno, Carmen Jungetek oso ondo azaltzen du hori dena, ez? Eta oso hori teorizatuta dago, baina hizkuntza komunitate biziak egotea euskara zelako hizkuntza batentzako mesedegarria baino ez da. Eta, bueno, hau, adibidez da Mullerreko azken jaia, aurtengo udan, eta, bueno, nahi dugu gure espazioa etortzea, ez? Guk lortzen dugu Mullerrera etortzea. Eta nahi dugu euskara maitatzea, ez? Ja jartzen dio, hau da eurek egindako montaje bat. Jartzen diote bihotz bat, tal. Zein zailtasun ditugu? Denbora gutxi, jende mugimendu asko, klase, genero, legezko arazoak, hor daudenak. Gaztelaren pisu handia, nik nahiago nuke gure saioetan askoz gaztelera hiztun gutxiago egotea eta beste hizkuntza dunak egotea. Errezago litzakelako beste gauza batzuk edo hizkuntzaniztasuna aldarrikatzea, baina hori da dagoen egoera. Deustun, Hego Amerika asko ez dira beste hizkuntza batzuen jabe. Eta gero, direnak ere, eta adibidez, Nepal, Asian ez da gertatzen hizkuntzaniztaz, eta Afrikan gutxiago, baina Hego Amerikan oso barneratu da daukate, oso sakona da hizkuntza zapalkuntza. Ordan horre jokatzen du ere gure kontra. Hor, jarraitu testigantza batzuk batek esan zuen txilitar bat etorri zen, el mapugundu no es una lengua, baina gainera agresiboki zioen, mespretsuz. Miskito, beste batek, gero ezagutzen dituzu kalean, batekin zuaz da, nik miskito hitz egiten dut, esan ez una lengua. Ordan, eure berak, gero estatutik etorretagoak ere, ezagutza falta, ez? El aimar es una lengua, katalan ingeniera batek. Gero, moztuta dute batzuk, transmisioa, eta hori, gure kontrako. Azkenean, zure hizkuntzari uko egiten badiozu, aimarari uko egiten badiozu, zaila da euskara hartzea. Naizta, kasu honetan, horrela gertatzen den, umeari euskaraz egiten dio batzutan. Aimara ahaztuta. Baina, gure lana litzateke, gure lan orokorrean, hoien hizkuntza, jatorrizko hizkuntzak kontzientzia indartzea, ez? Eta hor kuriosoa adibidez, anekdota bezala, ume batek batzutan umeak indatoz, horretik arazo familiar, klase kontua edo genero kontua. Umeak indatoz ezin dituztelako beste inoen utzi eta umea dagoan. Zu badakizu guaraniz da? Bueno, un poco. Eta amak esan zion, como que un poco? Hau da, guarani iztuna dira etxean. Baina,
Eta esan zidan, eskolan esaten du ez dakiela guaraniz. Hori, Carmen Juñentek askotan. Horren hain dute sartua, umeak sortzen du ideologia hori, ez? Hau da gure irakurla bidairien txokoko itzaldi bat, hemen daude hauek, 5 edo 6, ez zuten ezer ulertzen, baina nago ziren. Bueno. Eta zailtasuna hori, emakumeen gaineko zamak, genero faktorea, zaintza, familia, alfabetizazioa, edade batetik aurrerakoak, ez daude oso alfabetizazio mugatua, ez? Eta, bueno, hori egituratzea, azkenan oraingoz ez da bi elkarte gaude, baina ez dago baliabiderik. Ez dugu lortu. Bueno, hemen zer lortzen dugu jarri dut, harinarin, espazio bat, harremanetarako bide bat, konfiantzako esparru bat, elkarte, hor aipatu direnak ere aurretik, zer, horlako gune bat sortu dugu, ez? Egin da, beste batek esan zidan, aquí es cuando quiero yo aprender euskera. Kontzertu baten zegoen, Maliko refuxiatu batek. Beste bat, etorri berri zen, da gu izan ginen bere lehenengo lagunak. Eta gaur egun, tarduan euskaltegira joan zen, eta, 2 urte darama euskaltegian. Beste bat, iaz ez zegoen alboko gelan, baina zen etortzen. Aurten badator, eta hizkuntza eskolan apuntatu da. Beste Aimara horrek egiten dio alabari euskeraz, Aimara aztuta, orduan nik hor gehiago sakatzen dion Aimararekin. Gero kantak sartzen dituzte beren kabuz, ikusten dituzte, eta gero, lehenengo sartzen dira euskarazko gunetan, ez? Niretzako hori da talde bezala. Eta gero, beldurrarena, batek esan zian, hor nabaritzen da batzuk problemak izan da atozela. Problemak, ideologia edo gatazkaren bat, orduan, beldurrak entzeko toki bat ere. Nik horla teorizatzen dut. Hau da, guk egin genuen lehengoan, berbaizu bezala, iparralde gaua, etorri zen begiz begi eta Benafartar kantautore bikain bat, egin genuen jai bat, urte hurren egiten dugulako elkartean, da etorri ziren hau danak, gure urte horren jaira. Nik abizatu nien, baina batzutan dator, beste batzutan ez, euren kabuz, ez? Eta horrela begira zer, baliabideak, hizkuntza aniztasunaren estrategian, ustez, bai txikira eta bai handira beharrezkoa da, aldarrikapena eta gauza konkretuak. Eta gero, aliantzak landu. Borondatezkotasunetik ateratzeko, aliantzak landu, finkatzeko eta zabaltzeko. Bilbon IPSek egiten ditu gabe eskolak, baina eskola hutsak dira, badu ere bere bidea. Eta gero, hasi gara ere berbaizutik Arangoitiko eskola publikoan euskara klasak ematen euskaraz ez dakiten gurasoentzako. Etorkin edo migratzaile hitzak kenduta, edo zeinentzako. Eta urte eta erdi edo darama, orduan gure asmoa litzake horrekin eskaintza oso bat egitea eskola guztietarako eta horrelako zehar. Eta, finan lurartze pistak behar ditugu. Konklusioa.